Bueno, dakizuen ez gaur kontrol plenoa daukagu, eta gaur kontrol plenora etorriko gera, agortua eta funtziotan dagoen gobernu honi kontrola egitea. Ajurianean eta Sabinetxean estanda egintzuen krisi politikoa eta gero, uste dugu araba gipuzkoa eta bizkaian agerian geratu dela regenerazio politikoaren beharra. Legegintzaldi hau agortua agortua dago eta gobernu bazkideak hori adierazten ari dira. Batetik alderdi sozialista entzun dugu, ba, urkulluren eredu hau agortua dela esanez eta bestetik e, Eusko Alderdi Jeltzaleko buruzagiek urkulu lendakariari konfiantza erretiratu izanak ere konfirmatu egiten du hori, ez? Hortik aurrera, bai gobernua, bai sailburuak, legebiltza e, eta eta lehendakaria bera saiatu daitezke, ba, hemen ezer gertatzen ez denaren itxure egiten eta saiatu daitezke bizirauten, baino ez dute sinesgarritasunik, ez? E, agerian geratu da beste behin ere gobernu honek ez erantzunik ematen ez dela gai e, nola baita, dagoeneko indisimulableak diren arazoi erantzun bat emateko, horren adibide argia da osakidetza, eta uste dugu lehioak ireki berdirela eta erregenerazio politiko eta instituzionala behar dugula.